Gaur egun oso zaila egiten zaigu pentsatzea zelakoa izango litzatekeen gure bizitza, internetek edo horrelako konexiorik gabe. Oso ohituta gaude gure etxeetan, gure txikitsuek eta baita gurasook ere bai, tableta, telefonoa, smartphonea, ez bakarrik telefonoa, mahaiko ordenagailua edo bestelako gai digitalak izatera. Guretzako, helduentzako zaila baldin bada, pentsa dezagun zelakoa izango litzateke gure haurrentzako, gure seme-alabentzako alegia. Eurek ohituta daude jaio ziren momentutik elkar bizitza digital batera. Eta tresna hauek egunero erabiltzea dituzte, bai euren ikasketetan, bai euren eguneroko bizitza. Esan bezala, gure seme-alabek oso ohituta daude espazio digitalean bizitzera. Eta euren bizitzako parte bat bertan garatzen dute. Gu, helduok ez gaude horretara horren ohituta. Horregaitik, euren testuingurua ondo ulertu beharko genuke jakiteko zeintzuk diren espazio digital horretan eman aldiren arriskuak. Alegia web.bi badago eginda eta pentsatuta gure arteko sozializazioa egiteko. Horrela eraikita eta horrela sortuta dago. Web 2.0 honetan, Web 2.0 honetan hainbat tresna daude. Ezagunetakoak eta denok gaur egun ezagunak ditugunak badauz WhatsApp, Instagram eta bestelakoak. Eure bai askotan TikTok edo, gaur TikTok lehen musikal izen hori erabiltzen dute. Hauek azken finean sare sozialak dira, eta sare sozialak da sozialki eten edo aritu diren sare batzuk. Sare hauetan ematen diren amankomuneko faktoreak hiru dira normalean. Argazkiak eta bideoak parekatu aldira, normalean jende askorekin eta ezagutzen ez ditugunekin, informazioarekin gauza bera, eta baita ere gure informazio pertsonala.